Maria eta Inoa Iraizoz. Antxoen eta Goizuetatik Irune Biurrun eta Luzia Etxeberria. Eta Berriozarko 3 bikote Saioa Izura eta Oiane Galuza. Amaia Elizondo eta Andrea Goñi. Eta Nerea Huarte eta Usue Rodríguez. Eta bestetik, Nafarroko 2. mailako aizkora txapelketaren lehenbizikoka. Aizkolaria mesedez, utzi berotzeari. Eratik, Oier Larretxea. Arregoniatik, Emilio García. Zubitatik, Mikel Indakotxea. Arribetik, Ibai Soroa. Beintza Labayendik, Jesus Etxeberria. Herrikidea ere, Jon Geietxea. Eta Arribetik, Txomina Mundarain. Epaile lanetan, eskerrik asko kirolariak, eta janetako 45 bikotean, ez daudenean, eta epaile hasiera ematen dutenean, emango dugu hasiera txapelketari.
Bi kanardiko lehenbizik eta hirugarren eta erdian hiruro gehiontzako. Hasiera dago aizkolaria. Kanardikoak. Eta jonte etxean, bota du lehenbizikoa. Lehenbizikoa txokin amonaren entzatere. Ibai Soroak ere bai. Bota du Etxeberriak ere.
Jesus Etxeberria lan amaitzean. Beintza Labaiko, aizkolaria. Amaitu du, Jesus Etxeberriak ere. Vuelta Mindegiak. Lehenbiziko kanariko abotado, Patxi Mindegia zenetarra. Eta abotado, Mikel Irakotxea.
golpea, Goizer Beltzak. Amaitu dana, Etxarri Aranazko aizkolaria. Aizkolaria, zeire bilatko du. Eta egin batzea, segonda.